Euronet 50-50 Europako proiektu bat da. Eraikinetan energia aurreztea sustatzen du. 50-50 metodologiarekin pizgarri ekonomikoen bidez aurrezpen energetikoa lortzea ahalbidetzen du. Ongi etorri, eskerrik asko. Errazil aukeratzeatik, proiektu honen prentsa aurre eta hitzarmen hau sinatzeko leku aukeratzeatik. Para nosotros, desde el Departamento de Medio Ambiente, la Diputación de Guipúzcoa, que como sabéis tenemos un convenio con la agencia comarcal Iraurgi-Lantzen, es un placer poder estar hoy aquí con todos vosotros y acompañaros en este proyecto. Ezinbestekoa da eragile guztiek parte hartzi, bai herritarrak eta bai erakundiek. Bai norbanakoek, eragile desberdinek eta bestela ezingo dugulako, olako reto handi bat afrontau. Gaurkoenez parte hartzen duzute programa hontan behatzi ikastetxek erakusten da aurrezten bai energia eta zeatik genez dirure bai. Kontzientzia hartu gauzeuek aurre eta berdiletan atzatu nahilako, behin kontziente garen gauzeuek bultzagun berdila, bakarrik ez dago zerretik eta emerdina da elkarlanin. Orain dela 3 urte etorri zitzaigun proposamena, udaletxe aldetik harrera ona izan zuen, gure aldetik ere bai, eta ikusi genuen proiektu bat zela pausoak ondo zehaztuta zituena. Ikastetxean lehen da bizi zein energia mota erabiltzen ditugun ikusi genituen, eta horrekin lotuta ibilbide energetikoa burutu genuen ikastetxeko bedelaren laguntzaz. Ibilbide energetikoa zein dan ikastolako ez, mehatz ikasi dugu zertan, bai guk eta bai ikasliek. Gasari dagokionez, bertan gas kalderak eta bere ibilbidea eta bere erabilera behatu genuen. Aigea galdarako instalazioen, pixke kontrolan aigien gasoilen konsumue, temporeizadoriek eta ondo jartzen aigea. Elektrizitateari dagokionez, teilatuan dauden eguzki panelen erabileraz ere jabetu ginen. Ikastetxeko ikasgela guztietako argiestapena behatzeari ekin genion. Argien bat edo aldatu beharra dagoenean aldatuten dugu lete gaitino edo kontsumo basukoa gaitino. Galdetegi bat prestatu genuen eta gela guztietatik pasa ginen. Behin datu horiek jasota, ondorio hauek atera genituen. Horra txiki batzuk egin da, adibidez argiek itzali, lehioak itxi, energia aurrezteala eta horrek ekonomikokire eragine dakela. Galdetegiko ondorioak aurkezpen batean irudikatu genituen. Aurkezpen horiek erabiliz, gela guztietara joan ginen informazioa zabaltzeko. Azkenik, bai ikastetxean eta bai etxean energiaren erabilera harturatxoa bultzatzeko dekalogo bat sortu genuen. Horroki genuen formakuntza bat, energia nola aurreztu baita ere etxeetan, da gurasoei zuzenduta eta oso interesgarria izan zen, fakturak nola irakurri eta Ekimen honekin, Euronet 50-50ekin, lortu duguna da ikastetxeko komunitate guztia kontziente izatea energia aurreztu behar dugula. Ekimen honekin gure ingurumenaren alde lan egiten dugu.